ondoa jarri ondoren, egingo duguna da protagonista sartu. Orduan, orain ja gaude jokoko kapan, ematen dugu orain klik eskubia, insert new object, spritea izango da, bai, orokorrean gauza grafiko guztiak edo gehientsuenak spriteak sartuko ditugu konstrukten, insertar, insert, eta oain ezkerreko klika. Nun sartu nahi dugun, pues oain ezkerreko klika, klikatzen dugu. Eta hori, hemen gezi hauetan, agian azkar xamar nikoa, gezi hauetan esaten diogu lientzoneri, bai, edo irudionek zen aurri izan behar ditun. Kasu honetan, hori, pantalla oso txikia da, neurri hauetako personaio batekin ezkero erraldo izango litzake pantailan, orduan niko mendatuko nuke, ba hori, 24ko altuera edukitzea, hain neurri bajuan, hain resoluzio gutxian. Erresoluzio pixel arte egin beharrez dugun proiektu batean, nik pertsonaia ba, neurri hau eta handiago emango nioke ere. Baina, bueno, pixel art proiektu batean, gainera bereziki hain gutxi dazkanean, ba, txikiago ingo genuke, bai? Adibidez, tartean, resoluzio hau baina handiago erabiliko bagenuke, ba, egun bider egun edo jarriko genuke. Baina, bueno, orain goz, kasu honetan, pertsonaiak izango ditu 24 bider 24. Da, interneteko adibide bada. Eta hori erabiliko dugu, ingo dugu kargatu irudi hori. Nola kargatzen dugu? Berez, hemen goien karpetan klikatu eta hemen jadazkagu, bon, nila hemen dakat prest, personaia sartzeko. Nola animazio bat kargatu nahi dugun, azkarragoa da, hemen beko leio honetan, ezkerreko, barkatu, eskubiko klika, eta jarriko dugu import frames, from files, eta hori, lau irudi hauek hartuko ditugu, pop, sartuta. Lehenengo hau utxikan dago, ezabatuko dugu surpekin, suprimir, eta orain behin hau izango da, animazio bat, hau da animazio bat, pertsonaia geldirik dagoela egingo duena. Jarriko diogu ze abiaduran mugitu berden, jazuzenean 15, amabost fotograma segunduko izango dira. Bueno, da jokuko abiadura besterik gabe. Eta loop jarriko diogu, bai, zatikan nahi dugu animazioa etengabe animatzen egotea, bai, animazioa bukatzen duenean jarraitzea. Zaten, emango diogu baiezkoa, animazioneri, nik norbeti ditzen jodan animazioni, deskantxua, bai, deskantxua. Ados. Bale. Egin duguna da, oain gozitxiko dut hau, izterakoan onartu egiten dugu, eh? Ez beldurk izan, konstrukten pertsonaiak editatzen ditugunean oneri emateko, zatik onartu egiten dugu. Bale, ikustu zute, jazta. Dakagu, pertsonai bat, pantalla. Gordeko dugu, egiten ari garen guztia, beti garrantzitsua, ordenagailuan lanean gaudenean, edo zen programatan gordetzen joatea. Kasu honetan, egingo dugu file, eta ningo mendatzen dut orokorrean, konstrukten lan egiten dugunean, save as project, gordetzea, ez barkatu, save as single file, moduan gordetzea. Horrela, lanean erabiltzen ari garen errekurtso guztiak, artxibo bakarrean gordetzen ditu. Save as project egiten badugu, bez, gainontzeko beste, bueno, programa ezagunetan bezala, bideo edizioako programetan bezala, ba, beharko ditugu errekurtso guztiak, karpeta berean eduki, eta berta arazoak emate ditu. Orduan, egingo duguena da, save as single file. Bale, ba, nik hau hemen lanean, ba, eskritorioan edo hemen bertan gordeko dut, ba, esan dugu izan adula, saltokaz, saltoka. Bale, pues, ja dakagu, gordeta, konstrukten formatuan dakagu jokoa gordeta, bai? Hemen zute, hemen dago, bai? Saltoka, gorea. Itzultzen gara honeuntz, eta, ba hori, egingo frogatuko dugu zemoz dihoan jokoa. Edo zen momentutan konstrukten, goian klikatu dezakegu, borobilau play ikurronekin, run layout. Hau da, ikusten zute ez dela joku bat, ikusten dugu personaia bat. Azkar mugitzen, ezin dugu kontrolatu, gaizki ikusten dugu gainera, eta oraingoz egin duguna hau da, zergatik ez digulako beste ezer ez agindu. Gaizki ikusten da, bai, zatikan berez oso erresoluzio bajua daka,
Eta egingo duguna da, itzuliko gara layerren kontu hau ez, projection klikatzen dugu, saltoka proiektura itzultzen gara, eta zergatik ikusten dugu gaizki xamar? Hemen dagon kontu bat, hori, sampling hau, dago jarrita linearren, bai? Horrek egiten duena da, da filtro bat nolabait objektuak suabe ikusteko, baina guk ez dugu nahi hori, justo kontrako nahi dugu, bai? Nahi dugu pixelatua ongi ikustea. Ordan ingo duguna da, point jarri. Vale, horrekin, jada, pugua ondo ikusiko da. Beste ezaugarriat, itzuliko nahi zonera. Hore da, letterbox, scale, bale, ahorra listak hagu. Hemen dakagu jarrita, hemen configuration setting, preview browser, bai? Dago default jarrita, gure kasuan ustut erekitzen duela Microsoften Edge nabigatzailean, bai? Berez, beste dozen nabigatzailean erekitzen du ere, bai? Honek esan nahi du, lanean gaudela, lanean ari garen bitartean, eta jokoa probatzen dugunean, ze nabigatzailetan ereki berdun jokoa, bai? Bira, orain ereki dut, eta ondo ikusten da. Argi eta garbi ikusten da. Nahi badugu pantalla osoan ikusi, ematen dugu F11-ari, eta, uste duzute, ondo ikusten dela. Hemen, akatz bat dago, hemen goian, oantxe konponduko duguna. Berriro F11-a, oantxe, hemen dago errore bat, oango gara, ondora, getzen dugu kateatua, mugitzen dugu zeru hau, horrela jarriko dugu. Leno, izendatzea zu zaigu, bai? Orduan, behingo dugu duena da, berriro, izendatu. Zer, oneri zerua deitu, zerua, zuen kasuan, baina zute zerua, edo nahi zutena jarri. Eta, izaki berde txiki hau, na, protagonista, eta protagonistari, ez dakit protagonista izena jarriko diogu, baina horrela. Neri adibidez, ez zait, bara, utziko dugu, bai horrela, bai, hona xe. Papan, berriro, ingo duguna da, ondoa ja txukundu dugu, utxiko dugu horrengoz, bai, gero editatu berko dugu, baina horrengoz, jokure itzuliko gara. Layoutean gaude, klikatzen dugu protagonistaren gainean ezkerreko klika, eta egingo duguna da, arau batzuk emango diziogu personaiari. Baina portaera hau nola ezarri, hurrengo atalean ikusiko dugu.